ikusi dugu nola partekatu dokumentu bat persona zehatz batekin edo batzuekin. Kasu honetan ikusiko dugu nola partekatu dokumentu edo karpeta bat edozein persona lotura duen edozein personak ikusi edo editatu ahal izateko. Erabiliko dugu horretarako dokumentu hau, ebaluazio irizpideak. Demagun, hau dela nire ikasleen ebaluazio irizpideak, hau da, nik jarritako ebaluazio irizpideak eta irizpide orokor horiekin baloratuko ditudala nire ikasleak. Eta demagun, nahi dudala hau ikusgai egotea guraso guztientzat. Vale. Gauza da, guraso guztiak, guraso batzuk izan daitekela Google konturik ez izatea, ez dute zergatik Google kontu bat izan. Kasu horretan, eginen duguna izanen da partekatzerakoan, partekatu, hemen ikusten da ze persona zehatzekin partekatua dagoen, baina hemen beko aldean aukera daukat aldatu esteka hezkuntza departamentuko erabiltzaileak ikusi ahal izateko. Klikatu behar dut horretan, eta kasu honetan, eta besterik gabe horrela utziko banu, hezkuntza departamentukoak, hau da, educacion.navarra.es domeinuko edozein erabiltzaileak ikusiko luke dokumentu hau. Hemendik erabaki dezaket ikustea, iruzkinak egitea, edo editatzea ere. Kasu honetan ikusiko dut ikusle moduan. Baina gehien interesatzen zaidana da, behin aukera hori erabilita, hemen, fletxa txiki honetan, klik eginez, beste bi aukera ematen dizkiala. Bat, mugatua izatea, hau da, bakarrik persona jakin batzuekin partekatuta dagoen, dokumentu hori partekatuta dagoen persona zehatz batzuek erabiltzea, hau da, lehen geneukan bezala. Baina beko aldeko aukera hau da ikustea nahi nuena, hau da, esteka duen edonork, horrela klikatzen bali maut, esteka duen edonork ikusiko luke dokumentu hori. Horrek erran nahi du ez duela beharko, ez da Googleeko kontu bat ere, esteka, honen esteka baizik. Nondik kopiatzen dut esteka? Ba, hemen bertatik. Hemen aukera ematen dit kopiatu esteka egiteko. Ja, kopiatu egin du, eta ja, honekin bukatuko nuke. Horrela, nik esteka hau bialtzen baldin badiet gurasoei edo jartzen baldin badut blog batean adibidez, gurasoek ikusteko aukera izango dute. Hori konprobatzeko idekiko dut inkognito leiho bat. Inkognito leiho bat idekitzen dudanean, ez dago inor logeatua, momentuz, hasiera batean behintzat, hau navegadorea besterik ez da, eta inor ez dago identifikatua, ez nago kontu batekin sartua. Bale, kopiatu dudan lotura hori itxeki egiten bali maut eta joaten bali manaiz, ikusten duzue, ikusten direla, irizpide horiek, dokumentu hau ikusten da naiz eta saioa hasi gabe egon, inork ez du hasi saioa. Itxiko dut eta itzuliko naiz onera, eta bukatzeko, bideo hau bukatzeko, bakarrik nahi nuen komentatu gauza bat, dokumentu hau ez da niri jabea nahia da. Naiz eta ni jabea ez izan, aukera izan dut dokumento hau partekatzeko beste persona batzuekin edo esteka duen edozeinekin barkatu. Hori gertatzen da, jabeak partekatzen baldin badu dokumentu hau editatzeko aukerekin. Eta ez baldin baditu beste aukera mugatzen. Berez, editatzeko aukerarekin partekatzen baldin badu nirekin, ikusi duzuen bezala nik parteka dezaket beste erabiltzaileekin edo esteka duen edozeinekin, berak jabeak egingo balu bezala. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.